Gaur bigarren saioa dugu, sexuan azieztiko bigarren saioa dugu, ezta? Eta, jarraituko dugu aurrera, sexuaz, sexualitateaz, sexu hezkuntzaz hitz egiten. Eta, zer dugu kontatzeko gaur? Batez ere ez, teorikoki, zertan oinarritzen garen edo zein den sexologoen eta batez ere, gure, sexologiaren ikuspuntutik, zein den gure, nolabait esateko, gure marko teorikoa, ezta? Eta orduan, gaur honen inguruan hitz egingo dugu, ezta? Kontzeptuak argitzen saiatuko gara, ze azken finean uste dugu, ezta, sexuarekin beti nahasmendua handia dugula, eta batzuetan sexu hitza ere erabiltzen dugula, hainbat esanaietarako edo tardoan, importantea da ere bereiztea, zer da sexua, zer da sexualitatea, erotika, eta hortik pentsatzen dut abiatuko garela eta euskalo, nora iristen garen. Ege da, gustatzen zaigula, pixke jaustea marko teorikotara, ze haunitzetan sexua solasten denean, iduridu dela zerbait, iten dena, hortik ere pixket igual azalduko dugu ze klasifikazio iten den, baina ze garrantzitsu den jakitea nondik abiatzen zaren solasten duzunean, ez? Era nahi dut, gaizki daude sexu kontzeptuak? Ez, baina jakin barra duzu ze marko teorikoetatik abiatzen zaren hoi azaltzeko. Orden, pixket igual gure intentzioa ez, izaten alda artea guk nondik solasten dugun eta nola ulertzen dugun. Bai, eta igual ez da bakarra, ez soberena ere, ez txarrena ere, baina guk mugitzen garen sexologo ez, eta gure ogibide honetan sexologoen artean erabiltzen dugun marko teorikoa hau da, ez? Eta igual ere, izaki sexuatuak ulertzeko eta gure dinamikak ulertzeko, erantzun gehien matentuen marko bat delako gure ustetan, ez? Gure esperientzian ere. Bai, hala da. Bale, sexua orduan, ez? Nola ulertzen dugu guk sexua? Hoize. Sexua, ez, guretzat da garen hori, ez? Eta batzuetan garen hori zer sartzen da, ez? Errexea da, ez? Garena erantzutea, baina sakona ere bada, ez? Bai, justuk igual kontzeptu potenteena izaten aldela, ez? Hau pixket lehenengo saioan heldu ginen pixket iraka, ez? Zazen izaki sexuatuak garela, ezen garela gure sexualitateatik edo gure sexu izaera hortatik beresi, eta hor barnean zer sartzen da? Sartzen da erakarpena, desirak, ni bizitzeko dudan pertzepzioa, dinamikak, ez? Harremanetan, dena sartzen da. Oso zabala den kontzeptua da, ez? Bai, eta gu bai definitzen dugula, hau Efigenia Mezuak ere du, ez? Sexua dela naizena edo garena, sexologiak sexuak aztertzen dituen zientzia dela eta beraien dinamikak, eta dela ni izateko modu lehenengo saioan aipatu ginen, ez? Bakar berezi eta errepika ezina. Eta mantendu zerbait hain erresa, baina da hain garrantzitsua ulertzea, ez dagoela bertze persona bat zu bezala denik, ez fisikoki, ez zure esperientziak, biografikoki, ez zure bizipenak, orduan, nola egitan bakarta berezi izate hoi balorean, ez, balioan patu behar den, iterrateko. Bai, eta batez ere zerbait garrantzitsua delako ere bai, ez, eta nola ere goraipatzeko dugun zerbait dela, ez. Eta hori gure sexu hezkuntzeko saioetan, ez, aipatu genuen aurrekoan, jubilatuekin saioak egiten ditugunean, aniztasun funtzionala duten pertsonekin ere bai, aurrekin, gazteekin, profesionalekin, familiekin lan egiten dugunean, hau ere azaltzen dugu, batzuetan, sexua hainbat gauza izan daitezke, baina gure ikuspuntua zein den eta zein den gure oinarria azaltzen dugu, ez. Sexualitatea aldiz, bizipenekin, lotzen dugun zerbait dela, esango nuke. Eta, bota. Ez, hoi da, pixka bat heldu da hildo beretik ere bai, ez? Bakarra berez eta errepikazio naizenez, nik nire bizipen errepika ezin hau bizitzeko dudan modu subjektiboa da sexualitatea, ez? Nola bizi dudan, bakarra berezi eta errepika ezin izate hoi, ez? Eta hoi, etapa desberdinetan, eta beti, igual jendartean ere biltzen dugu konparazio hitza, ez? Baina sexologian erabiltzen da erreferentzian. Beti iten garela bat bertzen erreferentzian, ez?
Hori da. Ni biziko naiz modu batera, edo biziko du nire sexualitatea, beti bertzen referentzian ere. Hori da, hori da. Eta batzuetan ispilu egiten diguten pertsona horietan ere bai, ez? Islatzen da, eta orduan guk horrekin ere, ba, bueno, ez? Hausnartu ezakegu, zer garen, zer sentitzen garen, eta nolakoa den, ez? Ze kolore duen gure sexualitatea, ez da kontzeptu erraxa definitzerako orduan eta batzuetan ulertzerako orduan, baino bai duela bere, bueno, bere oinarri teorikoa, ezta? Eta netako garrantzitsua ere bai, aipatzen ginuen, sexualitatea dela sortzen garenetik hilarte gurekin daien zerbait, ez? Eta nola den, hola da, ez? Eta nola den prozesu bat. Ez da, ja sortzen garenean sexualitatea hola, ez? Definitu dago eta jazta, hiltzen aizen arte hola izanen da. Baizik eta nola gaten garen prozesu hau iten, ez? Hemen sexologia sustantiboan erraten da dela sexuazio prozesua, ez? Nola egiten garen sexuatu eta nola hoi den prozesua. Eta ben, pixket igual, ez, pertsona, referentziazko pertsona unitz badire, ez? Ere bai solasteko, baina badago esaldi bat, pues bueno, Simone de Beauvoirak erten duena, ez? Eta pixke bat nola emakume bat ez dela sortzen baizik eta egiten dela, ez? Prozesu hortan egin bezala, ez? Orden bihurtu, orden pixket, ez, similoi izaten aldare, bai, nola egiten garen sexuatu, nola egiten naizen, ez, ni naizen emakumea, nola gaten den garatzen bizitza guztien zehar. Hori da. Bai, umetokien gaudenean ere teoriaren bat badago, ez? Umetokiaren barruan gaudenetik hiltzen garen arte, ez? Ez da bakarrik jaiotzean hasi, batzuen ustez agian bai, ez? Baina nire ustez lehenagotik ere, ez? Bueno, eduki horiek edo zabogarri horiek, bueno, gehitzen doaz, ez? Eta esaten duzuna, ez? Bizitzan zehar garatzen joango den zerbait da, eta nola baitere osagaiak gehitzen ere bai, ez? Eta hori nik uste, ba, ikusintzun lehok, argi euki beharko duten zerbait da, ez? Nik uste. Bai, eta gauza nire ustez, kontzeptu super garrantzitsu bat dela unitz ibiltzen duguna da biografia, ez? Nola unitzetan sexua, sexualitatea ulertzen den alderdi biologiko batetik, baina nola unitzetan biografiak gainditzen duen biologia, ez? Orden, zein garrantzitsue den biografia ulertzeko guk nola bizi dugun, eta gu nor garen. Hori da. Bai, eta batez ere norgaren hildo horretatik jarraitzen, ez? Ze interazio mota ditugu, ze harreman motak ditugu, nolakoak diren, ez? Eta, bueno, guzti hori ere, azaltzea ere uste dut dela, bueno, interesgarria, eta orduan igual, nahi baldin mozu, erotika zer den ere azaldu ezakegu orain. Perfecto. Ez? Erotika gehiago gaten da, ez? Interakzio horietatik, ez? Sentimendu, emozio, desirak, ez? Hoi denak, eta beti harremantze puntu hortatik, da interakzioa. Gure erotika, ez? Hori da. Eta honetan solasten da, igual, objektu erotiko ez? Eta erten duzu, jo, ze bada, ez? Ez dakit zer erotikoa, baina norkiten du zerbait izatea erotikoa, ez? Zer da erotikoa? Hala da. Adibide bat igual jarri dezakegu, pixkate erotika azaldu dugu, baina adibide konkretu bat, ez? Neri, bueno, arropa, ez? Igual, hau nintzetan solasten da, barneko arropa ze erotikoa den. Bueno, claro, barneko arropa da arropa. Erotiko egiten duena edo niretzat zerbait erotiko bihurtzen denean da edo sartzen da pixke bat ere bai gure irudimena, gure fantasiak, ez? Baina onda gehiago nik maten duten konotazio bat bere einean zerbait erotiko dela baino. Ez? Nik uste du badagola hor desberdintasun. Bai, segurazki arropa, ez? Barruko arropa hori, ez dakit, pertsona batek jartzen du, eta igual niretzat ez da erakargarria, baina beste pertsona batek jartzen du arropa hori, eta niretzat oso erakargarria izan daiteke, ez? Orduan, hor ere ez da arropa beraren nolabait esateko edukia, baizik eta pertsonak eramaten duen arropa hori, ez? Eta orduan bai hori ere... Eta norendako den. Hori da. Da, kontzeptu zentrala erotikan erakarpena. Bai. Eta sexuatua garenez, erakartzen gara, ez mundu guziek, erran nahi dut, bakoitzak du erakartzen gaituen gauza desberdinetan fijatzen gara, ez? Eta hori ere bai balore bat da, Bai. Baina erakarpena da igual hitz zentral hori, ez, erotikan. Bai, eta erakarpen hori ere batzuetan ere errepikazina den zerbait da, ez? Eta batzuetan erakarpen hori ere mugimendua duela adieraziko nuke, edo nire ustez hala delako, mugimendua dauka.
beti egunero gauza berdinek erakartzen gaituzte? Ba, seguraski ez, eta gure bizitzen etapen arabera ere, ba, momenturen batean adibidez, nik igual neskak gustoko ditut, beste momenturen batean mutilak, beste momenturen batean biak, beste momenturen batean ez da bat ere ez, esan nahi dut hor ere, bueno, nolabait ere, esango nuke, bueno, hori ere aldakorra da eta era berean ere malgua, ez? Eta beraz, badu ere nolabaiteko mugimendua, ez? Ez da zerbait estatikoa, ez? Ez da orokorrean, esango nuke iratxe ez dakizuk ados zauden nirekin, baina orokorrean sexualitatea hitz egiten dugunean, sexuaz, erotikaz, ez da ezer estatikoa, finkoa, aldaketa dauka, mugimendua dauka, ez? Eta horrek ere egiten du, ba, hain berezia eta hain ederra izatea, ez? Nolabait esateko. Justu baina ez? Hau da, beti gazteekin erraten dugu, sexologian zenbakiz solarazten bali badu, zenbaki bat atratzen bali bada, ja, segurazki ez dakun balio, ez? Eta sexualitatean inguruen sortzen diren galderak dire, zenbat, neurri bat eskatzen duten, zenbat aldiz, zenbat zentimetro, zenbat dire arron, kuantitatiboak, ez? Kuantitatiboki erantzun nahi ditugun galderak ezin direnak, hola erantzun. Bai. Malgutasun horrek ez duelako guzten nola erantzutea. Hora, nik badu puntu bat hori gustatzen zaiten hau nitz. Ezin duzula eman erantzun bat, baizik eta gamartzaela pixke bat, biografian oinarri hortara, sexuan kontzeptuan oinarri hortara, eta aipatzen genuen sexu hezkuntzan, ez, helburuak zeintzuk ziren, ezagutzea, onartzea, ulertzea, eta hortik pasten da. Bai, eta honekin lotuta batzuetan ez, erantzunak ez ematea ere batzuetan hor dago gakoa, ez? Institutoetara, hitzaldietara goazenean ez, batzuetan sentsazioa dugu, gainera, atzo gertatu zitzaidan instituto batean, tutoreak aipatu zuen, bueno, ea zalantzak argitzen dituzuen, ez? Eta nik erantzun nion, edo agian zalantza gehiago, ez? Izango dituzte hemendik aurrera, eta nik uste sexu hezkuntzaren helburua hain zuzen ere hori dela, ez? Galdera gehiago egitea, hausnartzea, ez delako erantzun finko bat eman behar, ez dagoelako. Ez da gure estiloa, lan egiteko estilo, baina ere ez dago, ze hain anitza gara denak eta eskerrak, anistasuna ere, ez? Gure baitan dagoen zerbait dela, bestela, ez? Bai, eta igual da, gaur egun iristen zaigun materiala sexu kontzeptuan, hauniz dira arron hermetikoak, arron itxiek eta arron eskematikoak, ez? Eta horta sortzen dira inbertze duda, horta sortzen dira inbertze kezka gaztek eta ez gaztek duten galdera orokorrena da, hau pasten zait, normala da. Karo, normalitza, orden, zertaz heldu da normalitza, heldu delako norma arauetik. Norbait ez, norbaitek, erten dut, erteagatik zerbait ez, baina badugulako ere bai arau bat nolabait hortik mugitu garenak eta hortik ulertu dugunak. Orden, zu planteatzen duzun gure dinamika, ez, daudela ere bai infisexen haunitz gu izan gara, gu kartu dugu modu hortara, ez, eta nola haunitzetan galdera bat hortzen denean, bertze bi planteatzen direnean, pues nola hasten den, ez, buru emartzen, eta nola hasten den pixket bertzea hausnarketa batzuk, bertze hildo batzuk, igual, kajon hermetiko hortatik atratzen direnak, ez? Bai, eta horren epatu duzula ere normalitza, hau gertatzen da sexu hezkuntzan, baita konsultan ere, ez? Batzuetan, haien, ez? Konsultara etortzen diren pertsonen, bikoten edo familien kezka nagusia, ea hau normala ote den, ez? Galdetzen dute, eta normala da dena, ez? Edo anormala da dena, ez dakit, ez? Osa, ez dagoela, ezin dugu sailkatu normalak diren gauza batzuk, ez? Zea saku batean sartu, poltsa batean sartu, eta beste batzuk, beste poltsa batean sartu, ez? Hain dinamikoa dena, hain efimeroa, ez? Orduan, sailkapen hori guretzat ez du baliorik, ez? Eta azkenengo hilabeteetan edo urteetan esango nuke, normalitza ere bihurtzen ari da naturalitzarekin, ez? Hau naturala da,
ez? Igual garai batean normal hitza erabiltzen genuen, gaur egun ere esango nuke, erabiltzen nik dela, uste baina bai. natural hitza ere, bueno, naturala zer da, ez? Ba, antisorgailuei buruz ari garenean edo, batzuetan, ja, baina naturalena zein da, ez? Bueno, naturalena da, igual antisorgailurik ez erabiltzea, ez esan nahi dut, naturak ekartzen duen guztia onartzea eta aurrera, ez? Ta orduan, bueno, besterik gabe adibide txiki bada, ez? Bai. Baina, bueno, nola, ez, normalitza ere, ez, normatik datorrena orain natural hitzera goaz, eta hau ikusi daiteke kosmetikan, elikaduran, eta, ez, gorputzean, bueno, bai. Hartuko pixket batu duzun adibideare, antisorgailuena eta bar, ze, klaro, sexua ulertzen da unitzetan egiten den zerbait bezala, ez? Guk solasten dugu garen zerbait, osea, gu sexuatuak garela eta kondizio hortik, ez? Baina gero, egia da, gehienetan harpatzen dugun erantzunak, ez galetzen dugune baino zer da sexua. Hau nintzen erantzunak dire egiten den praktika bat, edo dugun zerbait direla genitalak, ez? Orden nola, hau infisexen eta biko arloaken ere bai ez, bereizten da, garen sexua, dugun sexua eta egiten den sexua, ez? Pizketu lertzeko nola mugitzen garen ere bai orokorrean kanpoan. Orden, claro, hemen ere sortzen dire lioak, ez? Batez ere, igual arau hontatik, norma hontatik ere, iduri du egiten den sexua praktika dela zerbait egin behar dena. Ez? Eta sortzen dire dudak, kezkak, beldurrak, ez? Solasten ginuna ere bai, nola beldur horietatik abiatuta nola bihurtu izanaren sexu hezkuntza prebentzio. Eta, jo, guk badugun begirada unitz da ereitean, ez, kontzeptua pixket prebentzioa, bale, osea, erran nahi dut, beharrezko baldin bada, eta, bueno, solasten aldugu, baina negie da badagola bertze hildo bat super garrantzitsua dela, ereitea modu berriak gauzak ulertzeko, sexualitatea, pixket genitaletatik eta praktiketatik ateratzeko, ez, ze bertzea zentratzen gara hor, eta dudak dire, mila duda, eta referentziak dire, bat dugunak. Ez dugu hau solasten, orden gure referentziak dire ere, bai. Ez? Eta hau iduritzen zait, bai, iduritzen zait garrantzitsue kokatzea, ez? Nolabait, karo, uste dugu, eta bai, eta pastu dire ez, urtea unitz, borroka unitz, ez, eskubideak, emakumen gorputzean aldarrikapena, ez, bakoitzan, jo, gauza unitz pastu dira gizarte, baina neki da, heldu garela nolabait, erreprodukzio begirada hortatik, ez? Bai, nola, hau, Freudek adibidez klitorisa aztertzea, ez? Aztertzen hasi zenean edo errantzenean nahi, baina hau zer da? Ez? Zer da klitorisa ez balin badu inongo funtziorik ugalketan? Bakarrik plazerrarako balin bada. Orden, bueno, hortik ere hasten da pixke bat nolabait gure sexualitatea, gure gorputzak ere bertze irakurketa batetik egiten. Claro, sexua plazerra da bakarrik? Ez, ere ez. Ez? Orden, nola gamargaren pixket, bai, badakigula sexua ez dela, edo gure sexualitatea ez dela reprodukziorako argi dugu, baina nola nahi gabe gaten garen, ez? Eta nik uste dut hau da, pixket, historikoki dugun trajektoria horrengatik, ez, bide horrengatik, eta ere bai, bueno, bertza adibideak okurritzen zaitena da heteronormatibitatea, ez? Ez dago debekatue zure desiraren orientazioa, gero igual bira esplikatzen dugula, ez? Desiraren orientazioa desberdinak izatea badakigu badirela, ez? Eta ez dugu erranen ukatzen denik, baina sustatzen dena beti heteroa da, ez? Nahi gabe, hau da igual txikitan erten diogunean neska bati, bueno, eta ega duzu nobio? Ez? Etzan nahi erraten ezin duela bertzen neska batekin bertzen moduko interakzioak izan, baina nahi gabe, maten zaion mezu eta dugun mezue, da pixket heteronorma hortatik, eta heteronorma bezala betugu. Bai, eta hau lantzea, ez, esango nuke komenigarria dela, ez? Esan nahi dut, egun batetik bestera ez ditugu gure hizkuntzan ditugun, ez? Ez dakit ez da nola esan. Ohitua gauden esamoldeak aldatzeko, agian ez da lan erresa, ez? Baina nola baitere ikuspegia, bai,
esango nuke zabaldu behar dugula, bueno, hanka sartzea sartzeko. Hanka sartuko dugula, bai, noski, baina, bueno, saiatuko gara, nola baiteri hori buelta ematen eta alden einean, hobetzen edo fintzen, ez? Eta guk ere ikusi dugu gure bizitzetan, ez? Eta gure lan esperientzian, hanka sartzetatik ere ikasten dela. Hau beti erraten dugu. Hemen ez da orain gauza, klaro, gara reflexionatzen, ez? Hausnartzen, zenbat dogma bat dugun, ez? Haunitzetan, eta hau ez da bertze bat gehitzeko, bertze dogma bat gehitzeko, baizik eta pixke bat, erranduzuna, erekitzeko, ez? Eta hausnartzeko, eta batez ere kuriositatea pizteko. Ze igual galdu duguna sexualitatean biraze gauza polite, biraze gurea, ez? Eta galdu dugu igual kuriositatea. Bai. Ez? Gauza intinkoekin. Hala da. Horren ze polite den. Bai. Bai. Pues, igual nola nik nazi duten pixket, ez? Desiraen orientazioakin, igual banatzen dugu, argitzen dugu kontzeptu batzuk. Bai, guretzat ere importantea delako desira, ez? Hain zuzen ere, desira, gaztelerazko el deseo hori, ez? Nik uste gainera nasmendua dagoela ere, ez? Libidoarekin, eta bueno, hortxe ere, ez? Nik uste, bai, desira gaur egun, niretzat, ez dakit, beste ontzat, baina barnean dugun motore bat da, ez? Eta ezin dugun motore hori ez eduki, ez? Desira orokorrean, ez bakarrik sexualitateaz edo gure gaira ekarrita, baizik eta bizitza honetan, ez? Nolabait ere motorra pizten da zerbaitekiko, zerbaiten gana joateko, helburu bat betetzeko, zer dakitek, bizitza honetan dugun, ez dakit, helmuga horretara hurbiltzeko, ez? Hau da, motore bat dago martxan, ukiezina dena, zezin dugu desira non dago, gorputzean ez dago, ez? Nahi dut, non dago kokatua? Burmuinean da, tripetan da, umetokian da, ez? Bihotzean da, ez? Zerkera maten gaitu hori egitera, edo zein da barruan sentitzen dugun bulkada hori, ez? Orduan, bueno, desira azaltzean eretzat ere ez da lan erraxaz, ez oso zabala izan daiteken zerbait da, ez? Eta bueno, hor ere ez, gure gaira etorrita, bueno, desira oso zabala den arren, badu ere bere ez da gindola esan, bere forma ere bai, ez? Motore hori pizten da, desira pizten denean ezin dugu albo batera utzi, ez? Erakarpena sentitzen dut norbaitekiko, demagun, ez? Eta ezin dut alde batera utzi, baina bai, desira horrekin zer egiten dudan bai kudeatu dezakedala, ez? Eta hau adibide arrunt bat, batekin azalduko dut, ez? Demagun orain, atetik sartzen dela, ez dakit, gustoko izan dezakedan pertsona bat, eta nire gorputzean segurazki nabarituko dut zerbait, eta ezin dut ez nabaritu, esan nahi dut, hor dago, ez? Zer egin dezaket desira horrekin? Kudeatu dezaket. Hurbildu naiteke pertsona horrengana, telefonoa eskatu diezaioket, zer dakindik. Ez dut ez ere egingo, ze eskonduta nago eta ezin dut, ez? Beste bikotetik kanpo beste harreman bat izan, ez dakit. Mutur batetik bestera joan naiz, baina esan nahi dut, desirarekin zer egiten dudan edo nola kudeatzen dudan, igual, bai dela nire erabakia, ez? Eta are gehiago, agian sartzen den pertsona horrekin nik jolastu dezaket, hurbildu ez dakitzet, baina ez du zertan, zita batean bukatu behar, edo, ez? Esan nahi dut, hor ere ez, desiraren mailak ere non dauden edo non kokatzen diren, uste dut ere importantea dela, ez? Zeintzuk diran ere mugak? Noraino hurbilduko naiz, noraino ausartuko naiz, ez? Eta batzuetan, desira batzuetan da, nire ustez, ausardi kontu bat ere bai, ez? Ze desira hor dugu, ez? Aipatu dudan adibide honekin, tipo hau, zerbait eragin du, estimulo bat, dator kanpotik eta nik barnean zerbait nabaritu dut, eta nola kudeatzen dudan hau, bai dela nire erabakia, baina batzuetan beldurra ematen du, beste batzuetan, ez? Ez naiz ausartzen, epaiketarako ere, ez? Bai kanpoko epaiketarako, bai nire barneko epaiketarako ere,
batzuetan mundu bat irekitzen da hemen, eta batzuetan ez gara ausartzen. Eta ausartzen baldin bagara ere, gero ze ondorio, ez? Demagun pertsona honekin erabakitzen dudala, ez dakit, hurbiltzea, telefono eskatzea, agian, ez dakit, kalabatza jasotzen ditut edo ez, agian hitzordu badaukat berarekin aurrerago, eta hitzordu horretan zer gertatzen den ere, nire erabakiaren parte da, baina desiraren, ez dakit nola esan, eragina izango du, ez? Edo ondorio bat ere izan daiteke, ez? Orduan, bueno, ez dut ondorio txar, ez onik aipatuko, baina bai nola mugitzen naizen horrekin. Orduan eretzat batzuetan desira ere da, bueno, estrategia kontuare bai, ez? Non mugitzen naizen mapa honetan, ez? Nola kudeatzen dut hau? Eta batzuetan ez da erraza irakatsi ez digutelako, ez? Eta horre ere importantea da aipatzea, desira ere norbanakoarena dela, eta norbanakoarena deneinean ere, bakoitzak erabaki dezala, nola kudeatu eta nola mugitu nahi duen estenatoki posible, edo ez posible horretan, ez? Bueno, itxas, orain, erran duzun, ez? Zatioten konektatu dut neuronak, ez? Axiomak. Gauza interesgarri hau iruditzen zaizkitelako, ez? Pixke bat, igual, estrategia horiek solasten duzunak igual dire, edo nik konektatu dut behintzat, arsamandi deitzen denakin, ez? El arte de amar. Nola bakoitzak, badugun gure estrategia batzuk mugitzeko, erran nahi dut. Nik izaten aldut estrategia infalible, ez? Beti funtzionatzen duena, baina neri. Eta beti funtzionatzen duena, orain arte, ez? Orden, nola unitzen saiatzen garen, hau interneten badago olako, zubiak ingo duzu baina hobe, gaina saretan hor biziago zarela. 10 tip, ez, ligatzeko, edo, ez, pixke bat, berriz ere eskema hauetan, baina, klaro, hau dire, pertsona batzui funtzionatu dizkioten gauza batzuk, estrategia batzuk, ez, edo urduri patzen bani mazara, A, B, C, D. Nire igual atratzen zait, bertzen modu batera, seguro gainera. Hori da, eta gaineraz dago formula magikorik, ez formula orokorrik, beraz, zuri balio dizuna niretzat agian ez dit balio, ez? Edo niretzat ez da egokia, edo niretzat... Edo ez nago iten ongi modu horrek, ez? Edo ez nahi ausartzen hori egitera, ez? Orduan hemen ere, importantea da, hau zerbait individuala dela, ez? Eta orduan, desiraren kudeak eta hori, individuala izan behar duela, eta bakoitzak bere buruarekin ados dagoen horrekin, ez? Eta ez dut esango legalki bere buruarekin, baina bai zintzoa. Nik uste importantea dela nor bere burua zintzotzat hartzea, eta orduan zentzu honetan, nor bere helburuekin, bere balorekin, hildo beretik jarraitzea uste dela importanteena, ez? Eta niri, pixket artearen kontzeptu honek laguntzen hau ulertzen, ez? Osa, artista bakoitzak du bere disiplina, bere modue, ez? Eta bere emaitza. Orden, nola bakoitzak ja berez badugun gure arte hoi, ez? Igual, erein barden arte bat, probatu bardena, ez? Osartzen bagara eta interesa alema dugu. Aldiz, ez badugu interesik, hortxe egongo da. Segurazki zintzua izan ta zure buruekin aizarelako erabakitzen, ez? Hoi alde batera guztea. Gero hitzetan, ere pentsatzen otorrit zait, ez? Olastan izinanen itxaso, sartzen bali bada norbait, ez? Eta pizten zait desira hoi. Desira barnean dagola, baina batzutan ere piztu bar dela, ez? Ez da batean, jazta badut desira eta, venga, esperatu bar dut, aber zerbaitek estimulok pizten hauen. Batzutan hola da, baina bertze batzutan ere bai da zerbait, guk motorroi martxan patu behar duguna. Noski, bai, eta aktibatu dezakegun zerbait da, bai, adibide bat zen hori, baina bai noski aktibatu dezakegun zerbait da, eta batzuetan hau sexologiako konsultan ere ikusten dugu, ez? Batzuetan mekanismoak edo erramintak eman behar ditugu, ez? Profesional bezala etortzen zaizkigun, bisitan etortzen zaizkigun pertsonei laguntzeko, eta zentzu honetan batzuetan estrategiak eman behar dira, izuzen ere, desira hori pizteko, ez? Eta interakzioan, ez? Importantea den, izatea sistema, begirada hoi sisteman. Gero ere, helburua, ez? Sartzen baldin bada norbait, ez? Eta niri pizten, ez? Batean pizten zait, edo patzen naiz urduri du akitu behar dela X pasatzen, ez? Eta pixket ere bai, hau da erakutsi dakutena, ematen duelako, izan behar dela, berriz A, B eta Z, eta akitu behar dela, hola, ez? Bide hortan, beldur pile bat, ere bai emozioa, ez? Nazten direo, sentimendu pile bat, emozio pile bat, baina negia da ere dugula begirada helburu batean
izan akitu beharko lukeela, behar, ez? Pixket hitz horrekin. Honitzetan ez denean, hola. Honitzetan uzten dugunean, ze pasten den, ez? Kusko dugu. Horrek laguntzen duela. Bai, eta batez ere ez, batzuetan ere bidea eginez, ez, goazela. Baina batzuetan, bai gure buruek, ez dakit gaizki egina gaudelako zede montre, baina batzuetan hori da zuzenean bukaerara, ez? Bukaerara, eta batzuetan ze bukaerekin gainera, ez? Baina bukaerako helburua, ez? Eta agian igual komeni da, pixka bat aditua garen ez honetan, igual komeni da esatea, komeni dela helburu txikia jartzea agian, ez? Eta hor, eta prozesua bera bihurtzea helburu, ez? Hori da. Eta hortaz gozatzea, eta batzuetan gozatuko dugu gehiago, beste batzuetan gutxiago, beste batzuetan ez dugu gozatuko, baina hau ere, irakaspen polit bat da, edo hausnarketaren badator honen atzetik, ez? Eta orduan, bai, desira kontuekin. Desira kontuak, gero ere bertze bi gauza nire interesgarri zezkitenak, eta aipatu duzunak. Nola, tortzen zitzaiten, nola ez dugun erabakitzen desira, ez dakigu, nor deseatzen aldugun, da, bateko zerbait, ez da, ezin dut erabaki. Hau igual, okurritzen zait, gazteek batzutan patzen dute duda bat, ez? Nola bakizu lesbiana zarela ez bezala inoiz neska batekin egon? Badakidalako ere, desirak ez du erra nahi zerbait behar duzunik, jakiteko zer desiratzen duzun, ez? Ere bai, eta nik ez dut aukeratzen nork erakartzen hauen, ez? Hori da. Bai, eta batzuetan uste dugu, ez? Bizarra duten, ez dakit, mutila, gustatzen zaizkit, eta zer dakit. Begi urdinak dituztenak, eta, baina gero agian dator, bizarra duen begi urdinak dituen tipo bat, eta igual, erakarpen hori ez du sentitzen, ez? Ez zai gustatzen, eta zergatik da hori, ez dira ezaugarri konkretu batzuk, azkenean da, pertsona hori momentu horretan piztu dizuna, ez? Edo zuri aktibatzen dizuna, baina ez dira ezaugarri konkretu batzuk, ez? Eta batzuetan hau ere gertatzen da. Baina nola de Montreni maite bindut naiz tipa honetaz edo tipo honetaz, ez? Batzuetan, eta hori da, ez? Niretzat ere aberasgarria den hori, ez? Hor dago xarma ere. Hori da, ez? Hor ere sortzen direnean, bai kontraesanak, ulertzen ez diren gauzak, ez? Eta hain zuzen ere nik uste hori dela magia ere, ez? Desiraren magia hori, nola baita esateko, bat-batean hartzen gaituen zerbait delako, eta ez ustean harrapatzen gaitu, orduan, zentzu horretan ere, horregatik da berezia eta horregatik da polita, ez? Eta hemen ere, aipatu beharra dago, ez? Erakarpena, mutilekiko sentitzen duten erakarpena, neskekiko sentitzen duten erakarpena neskengatik, ez? Osasun nahi dut, horre ere, aniztasun guztia dago, ez? Homosexualak, heterosexualak, bisexualak, asexualak, ez? Horre ere, luzez, hitz egin genezake honen inguruan, ez? Gaur egun ere indarrean dagoen, pansexualen zea, ez? Haien ustez, ez? Erakarpena sentitu dezaketela pertsonekiko, eta ez emakume gizon izateagatik, ez? Eta orduan, luzatu gintezken, baina denbora amaitzear dago, beraz, desira, ez dakit nola esan, baina, desira mezuren bat agian bidali izakegu, ez? Hemendik, zer. Okurritzen zaizu. Bai, batez ere ez, labur bilduz esan dugun guztia ez, edo hitz egin dugun, programa honetan hitz egin dugun guztia jasotzeko, nik uste dut bai izan behar garela zintzoak sentitzen dugun horrekin, ez? Eta animatzea ere bai, ez? Ze batzuetan ausartzea edo bai ausardi alde batera uzten dugu, eta orduan, pues ez noa. Eta orduan, horrek ere batzuetan, igual da gure erabakia eta ona ere bai izan daiteke, ez du zalantzan jarriko, baina zeba ez, behin bizi gara bakarrik zeba ez dugu egingo, ez? Bai, eta igual indartu, ez? Aipatu zure kalabazak, zer dire kalabazak, ez? Nola maten altzaio buelta horrei, ez? Hortan ere ezi, bar gara, ez gara ez, ez gaude haino ituratuk igual ezezkoak hartzera, edo ezezko maten dugun, ere, ez? Hori da. Bai, mezuei asotzen duenak, bai, maten duenak, hor nik uste ere badugun zer landu, zerin. Bai, eta hoi ikaslei normalean kontatzen diedan zerbait da ere, ez? Eta pixka sekretua da, baina nik esaten diet batzuetan ikaslei, hemendik aurrera jaz da sekretua izango, noski, baina esaten diet ikaslei, mira, nik kalabaza asko jaso ditut, asko.
baina ere, zenbat saiakera egin ditudalako ere. Eta noski baiezko asko ere jaso ditut, ez? Eta orduan batzuetan gelditzen dira horrela, como, Claro, ez, saiatzen ez baldin bagara, ez dugu ezetza, ez baietza jakingo, batzuetan ere tarteko zerbait da. Ze ez da, bai edo ez, zurekin nahi dut, ez, batzuetan da, bueno, ez, batzuetan, bueno, alduguna egiten dugu, eta beraz, nire mezua hori da, ausardia hartzea, ez, eta, venga, munduan barna zabaltzea, ez, ausardi hori, desirarekin, edo zure desirarekin bat baldin badator.